La promoción del uso del euskera en todos los ámbitos está en el foco de las prioridades del Ayuntamiento. Durante los últimos años se han puesto en marcha una batería de acciones, servicios y programas para fomentar su utilización en diferentes espacios y colectivos sociales, en el deporte, en la familia, en la cultura y también, por supuesto, en el ámbito municipal. Sozial antzokian, euskarazko ikuskizunen eskaintza handitzea, inoiz baino handiagoa eta zabalagoa eta anitzagoa dela uste dugu, udal osoko bilkuretan aldi bereko itzulpenen abian jartzeko, euskarazko komunikabide bat sortzea, bultzatzea, geuria adibidez, horiek eta udalak sustatu duen beste ekimen askok hizkuntza normalizazioaren aurrera egiteko laguntzen dute. Con esta campaña damos un paso más. Eixo Euskaraz es una campaña de concienciación y de sensibilización con un doble objetivo: animar a la ciudadanía, por un lado, a comunicarse en euskera con la administración municipal y fomentar el uso del euskera como una lengua de trabajo y de servicio entre el personal municipal también. Queremos recordar a la ciudadanía que tiene unos derechos lingüísticos y que en el Ayuntamiento podemos atenderle en euskera. Porque si queremos extender su uso al ámbito administrativo, necesitamos la colaboración de todos y de todas los basauritarras y las basauritarras. Eixo Euskaraz es el lema de la campaña, un eslogan fácil de entender y recordar, corto y directo, que apoyado con bocadillos que reflejen conversaciones entre el personal del Ayuntamiento y la ciudadanía y entre los trabajadores y trabajadoras municipales, pretende avanzar en la normalización lingüística. Estas conversaciones se trasladarán gráficamente a vinilos de colores vivos que colocaremos en la entrada del Ayuntamiento y en videoarte, por el suelo, por las distintas cristaleras y demás. Halaber, sare sozialetan zabalduko direzen spotak granatu dira, eta Bizkaibus eta metroan ere ikusi ahal izango ditugu. Adibidez, Bizkaibusen kanpaina ekainaren 11tik aurrera ikusiko dugu. Metroan aldiz, ekainaren 18tik aurrera, kartelak eta folletoak ere egin dira eta laster banatuko dira Basauriko etxe guztietara. Barruan, Basauriko udalean, hizkuntza ofizialak erabiltzeko irizpideak jasotzen dituen liburu bat argitaratu da. Toki administrazioko langileen gida gisa erabil dezaten. Halaber, identifikazio euskarri bat sartuko da lanpostu bakoitzean kanpaina ikustarazteko. Pultzerak, pegatinak, ikarak eta adibidez. Beno, kanpaina bertan datzan laburpen txiki bat egin dut eta oroigarri edo eragingorra izango delakoan gaude. Eixo Euskaraz, hauxe da gaur aurkezten dugun kanpainaren leloa. Lelo zuzena eta ulerterraza. Hori izan da beti gure helburuetako bat. Helburu nagusia zein den, udalangileen eta herritarren arteko euskaren erabilera sustatzea. Arlo guztietan, askotan herritarrak naiz eta euskaldunak izan hurbiltzen dira udal bulegoetara eta gaztelaniara jotzen dute. Eta hori zergatik, arrazoiak askotarikoak esan daitezke, beldur direlako, bai haber ulertzen didaten ondo, edo igual ez dakite euskaraz estres linguistikoa eta deitzen dana. Orduan, kanpaina honen bidez, gonbitea luzatu nahi diegu herritarrei. Gonbitea euskaraz egiteko eta euskara gero eta gehiago erabiltzeko gure udal bulegoetan. Herritarren beharra daukagu, zalantzarik ez. Ezinbestekoa baitira, euren bultzada eta indarra gure eguneroko jarduna gero eta hobea izan dadin. Udal langileen artean euskara zerbitzu hizkuntza bada gehien bat. Ezin dugu beti bermatu, dugu nahi dugun moduan beti bermatu. Baina lan hizkuntza izateko ere pausu sendoak ematen ari gara. Eta jarraituko dugu egiten. Badakigu lan handia daukagula aurretik. Ereduak landu egin behar ditugu, gure jarduna hobetzeko beste pausu batzuk eman behar ditugu, eta batez ere ohiturak aldatzeko. Ohiturak aldatzea beti da zaiena. Baina apurka eta herritarren pazientziarekin lortuko dugulakoan gaude. Orduan, baietz lehen hitza euskaraz, eta gu euskara egiteko prest gaude. Eta zu?